Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturalak. Lili bat hartu eta osto erantzi etare zuere amets etarek zuere erantzi eta osto hartu lili bat eta osto hartu lili bat etare zuere amets etarek zuere erantzi hartu eta osto erantzi errota zar maitea uraren ertzean da basati beltzean negar egiten dezu alea xetzean nire triste nabil zuta zoroitzean negar egiten dezu alea xetzean nire triste nabil zuta zoroitzean eta osto erantzi etare zuere amets etarek zuere erantzi lili bat hartu eta osto erantzi. Maite ditut maite gure bazterrak ambroak izkutatzen dizki lanean. Maite ditut maite gure bazterrak ambroak izkutatzen dizki lanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz izkutukoa gure baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Gazte-gaztetandik herritik kanpora, estrangerialdean pasan denbora, herrialde guztietan tokionak badira, baina bihotzak diozoaz marrumara, baina bihotzak diozoaz marrumara, baina bihotzak diozoaz herrira, zoaz, herrira, zoaz, herrira. Zer izkutatzen duen ez didanean
herriak Gazte-gaztetan dikan herritik kanpora Estrangerialdean pasade denbora Herrialde guztietan tokionak badira Baina bihotzak diozoaz herrira Baina bihotzak diozoaz herrira Zoaz, zoaz, zoaz herrira Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten duzen Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten duzen Orduan gauzen bainaiz izizkutukoa Denetan izten ikusten Mil esker, Mikel Karton izan dugu gurean, duela 10 minutu jakin dut hemen joko zuela eta ezin izan dugu ondo mikrofonatu, sentitzen dugu. Baina, bueno, ongi etorriak, Marruma Kulturalen aurkezpen berri batetara. Gaur hemen Arkaizkano eta Jose Bizki dauzkagu, kriston komiki bat aurkezteko, odak sartuko dizkiot gero, gaizki dago berai egitea, ni enkargatuko naiz hortaz. Baina, bueno, bata zuzen bidea, beste arkitektura, baina bata idazle, itzultzaile eta barre lanetan dabilena, hemendikan pasadira hainbat musikari bere letrak daramatzatenak, eta bestea, bai ilustrazioan, bai komiki gintzan, urte batzu daramazkina, eta etorkizun oparoa ikusten dioguna. Espero dezagun. Ikaragarri flipatu dut marrazki hauekin, baina esan dakoa, gero sartuko gara hortan. Beraz, mesedez, lehenengo gauza ongi etorri. Eskerrik asko. Mil esker. Denak etortzeagatik baita ere. Mikrofona aurrean jarri. Eta lehenen jakinaiko nukena da komiki honekin sartu aurretik, zein zen zuentzat Mikel Laboa, eta igual zerbait aldatu den. Hasiko naiz. Niretzako Mikel Laboa, gauza bat baina gehiago ziren. Hasteko zen, txikian nintzela gurasoek kotxean jartzen zuten kaseta. Baita ere jartzen zuten Oskorri eta baita ere jartzen zuten Dire Straits. Baina Mikel Laboaren kasete asko jartzen zituzten, eta nik haurtzaroarekin erabat lotuta neukan Mikel Laboaren kantuak. Eta egiten zitzaizkidan horrelako kantu luzeak, pixko bat, enituen ondo ulertzen, baina buruari egin arazten zioten. Imaginatzen nituen gauza pilo bat, pixka bat, bidaia modukoa ziren niretzako. Eta gero, gaztaroaren astapenean, berriro deskubritu nuen Mikel Laboa, konturatu nintzenean, niri garaian gustatzen zitzaizkidan talde askok egiten zituztela bersioak Mikel Laboarenak. Bai, Zutagarrek, bai Negu Gorriak, bai egiten zituzten Mikel Laboaren kantuen bersioak, eta hortikan berriro heldu nion, eta pixka bat enpollatu egin nuen. Hartu nituen Mikel Laboaren diskak eta entzun nituen denak. Eta berdeskubritu nuen. Eta pixka bat burua lertu zitzaidan, eta esan, baina hau da, nik entzuten dudan edo zer, baina askoz modernoagoa, askoz, ez dakit nola esan, berritzaileagoa, eta maite mindu nintzen, eta arezkirostikan gaur egun arte. Eta gero komiki egiterakoan, izan da modu bat, Mikelen figurari saiatzeko bintzat itzultzen berak hainbeste mandakoa. Hainbeste inspirazio eman, inspirazio hori pixka bat itzuli Mikel Laboari. Hori izan da niretzako. Tarkait. Bai, bada nolabait Mikel Laboa, nik uste niretzako bi alderdi zituela eta dituela, eta bat da denok edo onartzen dugun tribuaren txamana bere sorbalda gainean pixu ikaragarria daramana eta errepresentatzen duena herri bat eta zine zuzendari batek zer musika jarri ez dakienean jartzen duena
euskaltasuna nolabait horrekin ja errepresentatua dagoelako eta beraz horri inguruan edo horrekin batera ematen duzun guztia berdin da, zeia Mikel Laboa badago, nahikoa dela ematen du. Eta bada niretzako batetik hori, zerbait oso handia eta totemikoa, eta bestetik da justu sorbalda gainean daukazun txori bihurri eta zirikari hori. Hau da, Laboa umoretsua, zirtolaria, mikrofono batetik bestera jauzika zijoan. Txori hori da Laboa. Laboak txoriei kantatzen ziren, baina nik uste txoria azkenean bera zela. Eta hor dagoela bere xarmaren parte handi bat, ez? Eta gero Laboa zen, ekainean goizeko 11etan ondarretako ondartzan arropa kendu, bere azul marinoa kendu, eta txuri-txuria zegoen pertsona bat, eta zeukan azul marino koloreko bainadore bat. Eta bainatzen zena, eta etxera joaten zena, eta bere Citroen saxoan igeldon gora poteatzen zuen persona bakarti hori ere bazen. Eta zen, hori da izan da, komikia egiteko komplikazioetako bat, hori da, Laboa, zela Prusten Madalena bezala, bakoitzak bere dauka, eta Laboak eramaten gaitu haurtzarora bezala, ni ere eramaten nau haurtzarora, eta eramaten nau baitare, beste leku bat eramaten nauena da, Euskadi Irratiko lokutoriora, 80. hamarkada amaieran, goizean behin izeneko magazin goizeko batean, norbaitek esaten zuenean zerbait gertatu da, betemagun atentatu bat gertatu da, eta gogoratzen naiz, egun batean, teknikariak esan ziela, esatariei gaztelania jatorrean. Pongo una de Mikel Laboa. Eta orduan ni kolaboratzailea nintzen, eta nengoen kristalaren beste aldean, da pentsatu nuen, wow. Osea, ze erantzukizuna, ez? Zenbat eskatzen diogun Mikel Laboari. Osea, momentu terrible honetan, suposatzen da, balsamoa edo aurrera egiteko momentu hausnarketa dena delako momentu horretan, pertinentea dela ulertzen dugula denok zer eta Mikel Laboa, ez? Orduan, ertz guzti horiek eta beste hainbat, gero hitz egingo dugunak, egiten zuten Laboa harrapa ezin, hori zen. Komiki honen komplikazioa hasiera batean. Eta sentimendu hori virgin mantentzen da, edo aldatu zaizue komikia edo beraien biografian gehiago sartuta edo? Ni ez zaite aldatu. Ni ez dara. Izatekotan ere bidegurutze gehiago ikusi ditugu, ez? Osea, hori ere Laboaren kantuei buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugun denbora guztian bidegurutzei buruz. Zergatik bertsioneatu da hainbeste Laboa, bere kantuek usten zituztelako zirrikituak, hori da, maisu handiek egiten dutena hori da, zirrikituak utzi beste batzuk ere bidegurutzi horietan barrena bidea egin dezaten. Zezuk egin dezakezu obra bat oso ona, baina oso itxia, eta orduan ezin duzu obra horretan parte hartu, egin dezakezu miretsi. Baina Laboa eta beste artista handi batzuek egiten dutena da, beraien lana egiteaz aparte, uste dituzte zirrikituak, bidegurutzeak, seinalatuak, sugerituak, bukatu gabeak, esan ez bezala, hor daude, zuk nahi baduzu hortik abiatu, nik kantua hemendik eraman dut, baina badakit hor daudela bidegurutze txo batzuk, seinalatuta daude, modu oso sotilea, zuk ikusi hortik joan nahi duzun gero. Eta hori, modu konstiente den konstientean Laboak egiten zuen. Eta igual, komiki honen ondoren konstienteago gara, zenbat zirrikitu berri dauden. Zenbat bidegurutze ibili gabeko. Hori da fascinante niretzako bere karreran. Idazle baten kasuan esaten dute, ez da importantea idazle baten irudimena. Importantena da irakurlearen irudimena. Boteretsuena ez da idazle batek imaginatu eta idatzi dezakena, baizik ustea irakurleari bere irudimenaren bitartez lanean segidezan. Eta hori da, Laboa kantugintzan egiten zuena. Oso ondo, apuntatukoet, gustatu zait. Kronologian aurrera pixkat, nola iritsi zitzaizuen hau egiteko gonbidapena? Hasieratik komiki izateko jaioa izan zen, eta, pixkat, ez dakit zuetako bati gonbidatu zioten lehenengo eta besteak ekarri zituen, nola juntzen lanketa guztia, lantaldearen eraketa?
Bai, bueno, hau izan zen, hain zuzen ere, Mikel Laboa katedraren enkargu bat, Mikel Laboa katedra sautuko zute da unibertsitatea daukan lantalde bat, bere memoria gestionatzeko eta pixka bat bultzatzeko eta gestionatzeko. Baina enkargua iritsi zitzaion Unai Iturriagari. Eta bai hasieratikan komiki bat egiteko enkargua izan zen. Katerrak iritzi zuen, nola Unai, bakizue bertsolari eta idazle eta hainbat zera izateaz aparte, marrazten ere ibiltzen da, azken boladan gainera egunero humorezinta egiten gara egunkarian, eta hori bazekiten esan zuten, Unai, egingo duzu Mikel Laboari buruzko komiki bat? Eta nonbait berari pixka bat irutu zitzaion, bera bakarrekan egiteko lan handiegia zela, edo ez dut uste berak marraztu duenik format honetako komikirikan, beti egin izan ditu humorezintak, eta badago salto bat humorezinta egitetikan, ezakit badakizuen novela grafiko esaten diogu, edo eleberri grafiko esaten diogu formatu honi, eta badago salto bat, agian irituko zitzaion gehiegi edo, eta proposatu zuen lantaldean egitea. Eta uste, esango nuke bera izan zela Arkaitz eta Bion izenak proposatu zituena, eta sorteko gaude katedrak oso jarrera irekia izan du, eta pixko bat gure proposamen guztiak onartu dituzte. Noski, ez da bakarrikan izan proposamen artistikoak onartu dituztela, baitere dira proposamen teknikoak. Ze formato izango duen, ze luzeera, ze denbora beharko ditugun komiki hau egiteko, horiek badira normalean komiki gintzan mugarik handienak. Normalean komiki gintzan mugak ez dira izaten artistikoak, izaten dira ekonomikoak edo denbora mugak, ez da? Eta abantaila izan zen katerrarekin lan egitea, nola ez den ohiko argitaletxe bat, ez dago hainbeste merkatuaren joan etorrietara mugatuta, edo normalean argitaletxek izaten dituzte katalogo bat bete beharra, edo aurtengo Durango Gorako atera beharra, eta horrelako zerak, haiek ez, eta orduan lan egin ahal izan dugu, normalean komiki gintzan lan egiten ez den patxara eta tempo batekin. Eta eta pixkat gure sensazioa da, lana bukatu ondoren, komikiak hartu duen forma egin dugun bezala lan egin dugulako. Nire balimazio hori aurrera komentatuko dugu. Etzekiten non sartzen ari ziren. Aparte. Enkargua egin zutenean, espero zuten urtebetean egiko zutela komiki bat, eta ez. Zenbatean egin dezu, 4 urte egon gara komiki hau egiten. Enkargua egin zutenetik, komikiak kaleratu zen arte 4 urte egon gara. Horrek ez du esan da 4 urte lanean egon garen ikan. Noski, Unai eta Arkaitzen agendan sartzea, eta gaizki dago, nik esatea, baina nire agendan ere sartzea, etzen hain erraza proiektu hau. Alegia, jende lanpetua gara. Eta horrelako proiektu bat ez duzu astebetean egiten, behar duzu denbora. Eta orduan agendan sartzeko, nik adibidez, Unaiek deitu zidanean, proiektuan parte hartzeko eskaintzarekin, lehendabiziko gauza esan behar izan nion izan zen, ezin dut. Segurantxe bertan beste komiki bat egiten abil, eta gutxienez 6 hilabetetarako badaukat. Beraz, 6 hilabete barru arte, ezin gonez proiektu honetan lanean hasi. Eta nire harridurarako katedrarekin konsultatu zuen, eta itxoengo dugu. Eta niretzako izan zen gauza berria, nire profesioan. Itxoengo naute. Hori da lujo bat, ez? Baina, agian baitere horrela sortu ahal izan da nire iritzi apalean hain ekipo ona. Oso ondo funtzionatu dugula ditzen zait. Zuek ezagutzen zeruten elkar, lehenagotik? Nik haien berri noski banuen, baina elkar ezagutu... Lagun bezala edo lantalde edo gertuko... Ez genuen, nik haieken enuen lehenago lan egina. Ez nik Unai aspaldi ezagutzen nuen, baina ez nuen inoiz lanik egin berarekin. Gutarrak horretan bai, inoiz edo ben izan nintzen, baina bera bai ezagutzen nuen. Unai ezagutu nuen, bakizu nuen ezagutu nuen Unai. Amsterdamera egindako bidaia batean, baina hori beste spin-off. Eski hau grabatzen ari da. Jabetu nahi zenean esan dut hor utziko du, amua botako du bakar. Bueno, badago gauza bat, igual referentzi gehiago dauzkagu estatu batuetako komiki gintzaz, Frantziakoaz, eta gainean horiek bauzkate gauza hon batzuk, komikia zaratago dauden lan guztiak ere esaltzen dituztela. Gure bozetoak edo intrahistoria horiek, zenbateko lana izan dan eta bai, lantalde horietan daudela
hiru pertsonako lantaldeak ere bai izaten dira, produktoreak eta salbu, baina gidoigilea izaten dana, marrazkigilea edo arkatzak esaten dana, eta entintatzailea edo kolorista edo horlako zerbait. Zuen kasuan ere bai hiru dira, batak egiten du marrazki eta entintazio guztia, eta barkatuko jazu txantxa. Baina ez dira letra gutxi bi gidoigile izateko. Bai, eta hori da. Eta ia de paso txantxa jarraituta esplikatu zertan datzan zuen lana eta hori dena eta... Hori da desafioa, ez? Esaten zuen Scott Fitzgeraldek, Scott Fitzgerald izan da gidoigilearen lanari buruz ondoen idatzi duena. Hori idatzi zuen El último magnate eta gero Pat Jobiren ipuiak. Eta hor esplikatzen da oso ondo gidoilari bat zer den. Berak egiten zuen Hollywoodeko gidoilariei buruz, baina berdin balio du. Eta berak esaten zuen besteak beste gidoilariak direla zinemako laborariak. Ere egiten dute, baina gero ez dituzte inoiz oturuntzara gonbidatzen. Hori zinemari buruz. Komikia ezberdina da, harremana zuzenagoa delako, eta ez delako olako industria bat jende asko dabilena eskua sartzen zure lanean, ez? Baina azkenean, gidoilari baten lana da askotan hitzaren autosuntxipena. Osea, gidoi bada autosuntxipenerako tresna bat. Ez da zerbait. Horretan, novela batean guztiz kontrakoa da. Novela batean, idazten duzuna doa inprentara. Komiki batean, idazten duzun gidoia da errezeta, eta errezeta horrekin norbaite kozinatu behar du. Eta jendea jango duena hori izango da. Ez zure gidoia. Orduan, hor badago, jendeak ez dakit oso ondo perzibitzen duen gidoiaren ikusezintasuna. Hau da, gidoia ez dira bakarrik dialogoak. Gidoia da, estena baten antolaketa, hor dagoen akzioa, sekuentziazioa, erritmoa, eta gero esan behar da beste gauza bat. Unai eta biok gidoilari izan gara, baina Joseba ere gidoilari izan da. Azkenean, marrazkilariak hartzen dituz zenbait erabaki gidoiaren gainean. Eta gure gidoiaren gainean, berak marrazten duenean, marraztean ere gidoi erabakiak hartzen ditu. Gure sugerentzia batzuk bere kaxa eraldatu, beste batzuk erantzi. Igual azaldu dezakezu baitaren nola lana egin dugun katean, ez? Baina ez kateatuta. Hori da. Begira, goazen pixka bat ilustratzera, eta horrela amenoagoa egingo zaigu. Bueno, zuek elkar ezagutzen zenuten, nik zuek enenuen lehenago lan... Bueno, ez genuen elkarrekin lan egin inoiz lehenago. Orduan ez dara, hori da gauza bat, nik nire lehenengo komikia luzea egin ondoren, esan nuena nula berriro egingo. Eta nahiz eta oso ondo atea zen, nire lehenengo komiki luzea oso gustora egin nuen Jurrego Garterekin, eta zorionez dena ondo atea zen. Baina gidoigile batekin lan egin? Ez. Ezagutzen ez nuen gidoilari batekin lan egitea. Jurrerekin egin nuen lehenengo komiki luzean, jada lehenagotikan berekin egin nituen komiki labur batzuk, eta banekien ondo moldatzen ginela elkarrekin. Baina iritsi zitzaizkidan eskintzak, komiki luzeak egiteko ezagutzen nuen jendearekin. Eta ja, eskarmentu ikasia nuen, horrelako komiki bat egitea dela, zure lankidekin pixko bat ezkontzea. Hobeduzu maite minuta egotea. Hobeduzu ondo moldatzea eta kasik lagun harreman bat izatea. Ze denbora asko pasako duzu elkarrekin, ez bakargan komikia egiten, baizik eta komikia egin ondoren ere, promozioan eta horrelako kontuetan. Imaginatu, gaizki moldatzen zarela, izango zen, amesgaiztoa. Enituen, usteet, agian, Unaiekin zertxo gehiago gana nintzen, zurekin noiz bait ere bai, baina Xabiroien zera batean edo oso gutxi. Eta orduan, izan zen pixko bat niretzako jauzi itxu bat. Alegia, enekien haiekin ondo moldatuko nintzen edo ez lan egiten, baina proiektu hain egiten zitzaidan gozagarria, Mikel Laboa hain zen niretzako figura importante bat, eta haien ospea esan dezagun, hain zen, eta noski haien lana ezagutzen nuen, eta apreziatzen nuen, baina gauza da haien lana, eta beste gauza da haiek, ez dakit haiekin ondo moldatuko nintzen. Hala ere, esan nuen, hau ezin dut alde batera utzi, hau onartu behar dut, ontan sartu behar naiz, eta ondo atera zen. Zer egin genuen? Lanean hasteko, erabaki genuen egin behar genula, horlako egun intensibo batzuk egin behar genituela hiruak bildu, eta nonbaiten entzerratu, eta ideia zaparrada bat egin, proiektua martxan jartzeko. Eta horregatik joan ginen hor, argazkian ikusten duzuen argazki hori dago, non eta Lekeition. Mikel Laboa ezagutzen dute, bakizute Lekeitio ze garrantzitsua izan zen Mikel Laboarentzako, eta kasualitatez gainera
Unaien familiak zeukan horretxe bat libre gu bertan okupa sartzeko, eta egin genituen 3 egun proiektuan martxan jartzeko. Han egin genuen horrelako, esan dizuen bezala, ideia zaparrada bat, pareta bat paperez forratu eta han bota genituen guretzako lauarekin zerikusia zeukaten kontzeptuak, ideiak, eta nola ez Marisolek idatzitako memorietatik ateratako datu biografikoak, izan behar zuen biografiatik zerbait, zen izan behar dena horrelako erokeri bat komikia, ezta? Eta lortu genuen 3 egunetatik ateratzea horrelako bizkarrezur lauso bat, esan dezagun komikiarentzako gero izango zena, jarrai bide bat, baina oso lausoa, ez bat ere finkatua. Eta 3 egun horien ondoren egin genuen izan zen lana banatu. Ni hasi nintzen pixkanaka laboaren komikiarentzako estetika baten bila, egin dituen hauek izan ziren lehenengo zirriborroak egin dituena komikiarenak. Eta erabaki genuen lehenengo kapituloa hastea Arkaitz marrazten. Marrazten eskerrik. Barkatu. Gidoia. Gidoia idazten. Hasiko zela Arkaitz. Lehenengo kapituloa edo lehenengo pasartearen gutxienez. Ze westerra. Hori da. Ze gertatu zen, noski, guk egin genuen ideia zaparrada horretan, etzen westernaren ideia atera. Hori izan zen, Arkaitzek proposatu zuen gauza bat lehenengo kapituloa idazterakoan. Eta niretzako bintzat oso polita izan zen, suposatzen dut, zue komika irakurri baldin baduzue, komika irakurtzerakoan hartu zenuten sorpresa, nik hartu nuen, bere lehenengo kapitulo hori gidoian irakurri nuenean. Izan zen, ostras, western batekin hasiko gara? Eta esan nuen, bai, zergatik ez, ze ondo, bale, horrelako komikia daukagu eskutartean, ez daukagu biografia normal bat, bere bizitza kronologikoki kontatzen duena, ez gauza libreago bat egingo dugu, onirikoagoa, sugerenteagoa, eta nahasten dituena ez bakarrekan westernaren gauzak, baizik eta komikiarenak oso komiki diren gauzak, ezta? Lehenengo kapitulu honetan ikusten balen baduzue, marraztu nuen Mikel Laboa Gaztetan, eta badago argazki bat, mendikan dagoen, gero jarriko dizuet, badago argazki bat Mikel Laboa Gaztetan, izan ere itxura hori zuen, olako alkandora hori, kalparrak horrela, galtza bombatxoak, galtzetin altuak, eta esan jo, Tintin da. Hain komikietan balin badago figura mitikorik Tintin da, ezta? Baina era berean, Arkaitzek proposatu zuen western batekin hastea, eta normalean westerna beti lotzen dugu zinemarekin, ezta? Baina oso komikikoa ere baden gauza bada, egin izan dira komiki pilo bat westernetan girotuta, Moebiusen Blueberry kapitaina eta arlakoak, edo Lucky Luke bera. Westerna ere bada komikien zerbait. Komiki batekin hastea, bada modu bat Mikel Laboa hartu eta komikien munduan jartzeko. Oso aproposa. Bueno, hau Unaiek kontatzen du gehiago, Unaiek bazukan uzkur zegoen hasieran, pixkat errespetu handia zion Mikel Laboaren figurari, eta berak egin genuen Lekeitioko arbela horretan asko jotzen zuen datuetara, bere biografia kontatu behar dugu, pasarte hau eta hau sartu behar ditugu, eta ikusi zuenean nola hastentzen gure komikia, nola ze hasiera eman zion Arkaitzek, pixka bat lasaitu egin zen. Zantzen, bale, jolastu dezakegu, ematen digu, margena ematen digu, pixko bat, nik esango nuke Mikel Laboaren espirituari justizia egiteko. Ze komikia hau izango balitz gauza zurrun bat, etzen oso Laboa zalea izango, izan bertzen gozat jostariagoa. Beste kontu batzuk oso komikitakoak eta era berean oso Laboarenak zirenak, ezta? Berari asko gustatzen zitzaion zinema mutua, eta mimoak, eta klaunak. Umorea gorputzarekin egitea, lehenago Arkaitzek komentatu nola bere adibidez komunikazio piezan, estenatokian jartzen zituen 2 mikrofono, eta joaten zen batetik bestera saltoka, eta pixka bat pantomima bat egiten, ez? Gauza guzti horiek burura ekartzen dizute umorearekin, gorputzarekin egindako umorea. Eta gu saiatu gara, komikian gorpuztasun horri lekua ematen, eta badaudek, ez dakiten mendikan daukadan bateon bat, berdin do. Badaude pasarte batzuk, binetak joan egiten direnak, binetaren karratuak kentzen dugu, eta pertsonaiak gorputz osoz marrasten ditugu. Eta gorputza bihurtzen da bineta azken finean. Eta orduan, gorputzak kontatzen du historia,
gorputzaren formak, ze posturak, batzutan testu oso gutxi dago, nahikoa da gestualitatea begiratzea. Orduan, konturatu ginen, badago pasarte bat adibidez, arropa aldatzen dena bere emaztearen aurrean. Pixko bat aurrerago? Eta hau inkluso ere bai. Baita ere. Bueno, hor gainera keinu egiten diogu, ze zinema proiektatzen ari diren zera da, ezta? Gero era oso persona isila zen, hau da, izan badira euskal kulturan bi personaia oso zailak entrevista bat egiteko, izan dira Zumeta eta Laboa, monosilaboekin erantzuten zuten bi, irratirako gogoangarriak, galdetu edo zein Arantxa Iturberi zer zen Zumeta edo Laboa elkarrizketatzea, bai ez, eta 30 galdera erantzunak 5 minutuan. Eta gero dauzkazu beste 55 minutu, eskerrak kantua jarri alizateko. Baina, pixkate, nire defentsan, esango du baita ere, hitz gutxi izatearena ere, zera nolabait, Josebak aipatzen zuen Laboaren espiritu hori leial izatearen arrazoia. Bai, bueno, baina, barkatu, ari ginen komentatzen lan egiteko moduan, lan egin dugu katean, alegia, lehenik idatzi zuen, lehenengo kapituloan Gidoi Arkaitzek, gero nik jaso genuenean Unai eta biok Gidoi hori nik marraztu nuen, lehenengo pasarte hori, eta horren ondoren hasi zen Unai bigarren kapituloa idazten. Orduan, batak egindako lanak, urrengoak egingo zuen lana baldintzatu edo ongarritzen zuen, eta orduan sortu dira gauzak bestela sortuko ez zirenak. Normalean komikintzan eta zineman suposatzen dut, eta antzerkian eta horrela, idazten da Gidoia alde batetikan, eta gero Gidoia erabat bukatuta dagoenan ematen zaie marrazkilari, interprete, aktore zuzendari dena delakoi, haien moldaketa egiteko. Kaso hontan, joan gara moldaketa bidean egiten, eta nire moldaketak ere haiei gauza berriak iradokitzen zizkien, eta alderantziz. Orduan, egin dugu lan katean, baina kateatu gabe. Eta horre sortzen zuen suspense bat guretzat ere. Hau da, zer egin ote du orain Unaiek. Eta gero, eze ona, nik ere inberko dut zerbait. Orduan badago hor, kateatze hortan, gu divertitzen ginen, guretzako zegoen sorpresa kapitulo bakoitzean, Gidoi erakustean, eta zer esanik ez gero Josebak marraztean, orduan, egon da hor elikadura konstante bat. Gidoi aldetik, ezurdura hori, hor ja definitzen ziren ze kapituluak abordatu bertzen dituzten, kapituluak ikusita komikia ez dela kronologikoa, behin dena montatuta zegoela aldatu dira, kapituluren bat aldatu da, lekuz, ze oso kurioso iruditzen zait justu erdian dagoen posterra, eta da komikiaren erdian dagoena. Orduan ez dakit hasieratik hori definituta zegoen, ara iritsi zinet eta biraze kasualitatea, edo nola eratu zen. Gidoi aldetik, gero marrazkio sartuko. Nik nire iritziz komikia kronologikoa da. Gertatzen da, baditula momentu batzutan flashback batzuk. Hori da, bai. Orduan, badu kronologiatik zerbait, baina gero pasarte batzutan kronologia hori pixko bat puskatzen dugu, haurtzaroko oroitzapen batzuetara bueltatzeko esan dezagun. Lehenago esan dugun bezala, Lekeitioko bilera hartatikan, aterazen Bizkarrezur horretan, bazeuden pasarte batzuk definituta, alegia. Lekeitioko zerarekin, traumarekin, esan dezagun, nola ikusi zituzen Laboatarrek alemanen hegazkina Gernika bombardatzera, horrekin zerbait egin behar dugu. Edo bere Bartzelonako ikasketen pasartearekin ere, zerbait egin behar dugu. Baina hori baina askoz gehiago ez zegoen definituta. Eta gainera hor gertatu zen, agian bileran Unaiek proposatutako pasarte bat zuk idatzi zenuela, edo alderantziz, ezta? Claro, ordenean jarraituta, tokatzen zitzaiona bakoitzak, Bakoitzak eman zituen beretzako derrigorrezkoak ziren pasarteak, baina ez du esan nahi norberarentzat derrigorrezkoenak ziren horiek, gero norberak ionizatu zituenik, eta hori ere polita da, ez? Momentu batean, baina hau zuk idatzi duzu edo Unaiek, ez naiz gogoratzen. Ze behar bada Unaien ideia da, baina nik garatu dut edo alderantziz. Kontatu kapituluak, 1, 2, 3, 4, ez? Ez zuten kapituloka idatzi pixko bat, izan zen kolpeka. Nik kontakiz, relatoa simplifikatzeko esaten dut kapituloka idatzi zutela, baina izan zen kolpeka. Pasarte hauek nik idatzeko ditut, eta agian inspirazioa zeukaten, eta pixka gehiago idazten zuten edo ez, baina etzen izan lan egiteko modu hain ordenatu bat, ez da?
bai bukaera hurbildu ala, bukaera hobetsi genuen, hau da, pentsatuz, ja, hilabete gutxi falta zirela, ziurtatu nahi genuen bukaera. Eta bukaera hori egin eta marraztu zuen, etzen azkeneko gauza izan, marraztu zenuen. Hori da. Azkenengo kapituloa etzen marraztu nuen azkenengo gauza izan. Izan zen pixko bat, zuhurra izatea eta etxeko lanak ondo eginda uztea. Erabaki genuen bazeudela, bai edo bai komikian sartu behar genituen pasarte batzuk. Gero bazeuden beste pasarte batzuk, komikian sartzea polita litzakenak. Eta gero bazeuden beste zera batzuk, pasarte batzuk, denbora bagenu komikian sartuko genituzkenak. Eta orduan, gauza batzuk kanpoan gauza gutxi batzuk kanpoan gelditu dira, beste batzuk moldatu behar izan ditugu. Agian, adibidez Arkaitzek gidoian idatzitako pasarte bat desarrollatuagoa zegoen, baina denboraz larri gabiltzan ez, nik eskatu nion laburpen moduko bat egitea, merezi zuen gauza hori, pasarte hori sartzea, baina nahin luze ezin nuen marraztu, ez zidan denbora ematen. Moldaketak egin behar izan gituen, baina bai bazegoen olako jerarkia bat, bai edo bai sartu behar genunak, edo bigarren mailako zerak. Saldatzen juteko, gidoi aldetik erabili dituzue lau biografia, batez ere, bukaeran agertzen dianak. Liburua zenbat esango zenuk ez dela biografikoa, zenbat asmatua, edo... Uneko 77 terdi... Txiko nabera, portzentai haundi bat biografikoa da. Nik uste dut, ez dakit biografikoa, eta horri buruz ere asko hitz egin dugu, ez? Nik hau egin nuenean, nentorren, proiektu honetan sartu ginenean, nentorren fakirraren ahotsa idaztetik, ez? Imanol Larzabal kantariaren bizitzan oinarritutako fikzio bat. Eta uste dut, ikusita jendearen novela horrekiko percepzioak eraginda aukeratu nuen western batekin hastea. Ez dakit ulertzen den zer esan nahi duen. Hau da, fikzio. Jabetu nintzen jendeak fikzio hori ahalmentzen diona, zure gertuko pertsonaia bat fikzionatzen duzunean oso estua dela gure ohituretan. Hau da, batez ere, Imanol izan zen bezala, edo Mikel Laboa zen bezala, jendeak daukanean bizio bat, edo percepzio bat, edo anekdota bat, pertsona real batekin. Espero du horrekin fikzio bat egiten denean, anekdota edo percepzio hori bere hortan topatzea fikzioan. Eta fikzioak edo nik behintza sortzaile bezala ez du horrela funtzionatzen. Azkenean, sortzaileak bere arrokeriatik nahi duena da, eta hortik izenburua ere ni ez naiz Mikel Laboa. Edo sartuko bera. Da, guk sortzen duguna da, Mikel Laboa ez den Mikel Laboa bat, baina gure helburua da, gure komikiko Mikel Laboa izan dadin, benetako Mikel Laboa baino Mikel Laboagoa. Hau da, zuk esaten duzu biografia. Ezinezkoa da pertsona baten biografia kontatzea. Biografia ariketa konbentzio ezinezko bat da. Nola jakin pertsona baten bizitza? Zuk sortzen duzuna da, biografia on baten itxura sortzen duzu, edo biopik bat ikusten duzu, eta esaten duzu, beraz horrelakoa zen Van Gogh, horrelakoa zen Julio César. Konbentzitu zaitu. Baina Julio César etzen horrelakoa, eta Van Gogh etzen horrelakoa, inondik ere. Gertatzen dena da, zugandik gertuko norbait fikzionatzen dutenean, jartzen zarela oso defentsiban. Nik Imanolen egiteko entrevistatu nituen 30 persona. Eta 30 persona egiteko batek eman zidan histori bat. Eta baina aukeratzen nuelarik metodo hori lanerako gero ni zornatzaio metodo horri eta kontatu didatenari. Baina, karo, gero badago fikzioaren arauak daude eta daude sesgoa. Hau da, 30 pertsona horietatik 4 bakarrik ziren emakumezkoak. Eta emakumezkoek kontatzen zituzten historiak ezberdinak ziren. Nik erabaki behar dut, historia guztien artean ze aritmetika egin. Hori batetik eta bestetik, fikzioak zer eskatzen duen funtzionatu dezan. Zer realidadea inkoherentea izan daiteke, baina fikzioa ez. Orduan, fikzio koherente bat sortzeko, ariketa ezinezko bat egiten duzu.
Eta orduan hor topatu nintzen, modu pixkat bortitzean batzutan, konturatu nintzen jendeak fikzioaren askatasunak eta legeak ez dituela nik bezala ulertzen, jende asko. Horregatik, laboarekin lanean hasi ginenean, esan duen, bueno, importanteena hemen zer da? Osea, nor dauka laboaren, nor dauka inoren biografia benetakoa? Gertuko jendeak, familiak, entzuleek, norena da laboa? Zer da importanteena? Hori izan gen, lekoitian asko itzen genuen horri buruz. Zer da gogoan garriena, zer da iraungo duena, zer da... Eta gu ari gara hemen laboaren representazio bat egiten, baina Picasso esaten zuen bezala, egiten zituenean Gertrude Stein egin zion retrato famosoa, eta Gertrude Steinek esan zion, ez dauka nire antza asko. Eta Picasso esan zion, lasai denborarekin zuk izango duzuaren antza. Eta hori da sortzaileak bere arrokerian egin nahi duena, eta hori da gure lanaren xarma ere ez. Orduan, hau da Dreamcatcher bada, ez da liburu bat. Hau da ametsak ehizatzeko makina bat. Eta makina hori jarri dugu, eta saiatu gara, laboaren zatitxo bat, psikofonia bat bezala, harrapatzen ez. Hori zen apustua. Harrapatzen. Bueno, ja, zu batea ezunez titulua, esplika dezagun nondi datorren titulua, zeren gero konturatu nintzen, edo zuen elkarrizketaren batean ikusi nuen, berez hau ez dala titulo, baizik eta bokadillo bat dala, berak esaten du, ni ez naiz Mikel Laboa, eta atzean dauka jarraipena, ez? Bueno, esplikatu nondi datorren inspirazioa, eta hori dena? Hau, ezin da galditu. A ber. Txain, jarriko dut. Eski hain zuzen ere, badaukagu, azala eta titularena izan zen komikiaren sorkuntzaren prozesuan nahiko bukaeran egin behar izan genuen gauza bat. Elkarretik eskatzen zigutelako, hasi behar gara prestatzen gure katalogoa, promozioak, eta behar dugu azal bat eta titulo bat. Ze ordura arte ez dakit ondo ze izen jarri genion komikiari. Nola deitzen genion proiektuari. Laboa komikia, besterik gabe izan daiteke ez? Opa, markatu, hori da. Begira. Iritsi zen momentua egin behar izan genuena, behar dugu izenburu bat eta portada bat. Eta orduan egin genuena izan zen, berriro beste ideia zaparrada bat eta proposamenak egin genituen. Hor atera zen, atera zen kontzeptu bat zela ezin dugu azalarekin saldu barruan ez dagoen ezerrez. Eta orduan izan behar da azal bat honestoa. Horregatikan biografia hitza ekiditea nahiko hasierako erabaki izan zela esango nuke. Eta hasi ginen, hor ikusten duzute, komikigrafia. Hau izan zen lehendabiziko saiakera bat, komikiaren bukara aldera keinu bat egiten diogu Ruper Ordorikaren Sekula Belardiko kantaria abestiari, eta agian hortikan jozezaken azalak. Badago komikian beste esaldi bat nahiko bukara aldera esaten duena Mikel Laboak dela egan etorri naiz. Eta hortik zenbat gauza iradokitzen dituen, ez? Txoriekin eta pixka bat estralurtar bat izatearekin, edo... Eta egan etorri naiz, baina egan egitea edo erortzea, ze puntutan hastentzera egan, edo noiz hastentzera erortzen, ez? Eta hor, ikusten dugu bera adina ezberdinetan erortzen, ezta? Eta hor ere berriro Mikel Laboaren komikigrafia. Hemen jateratzen da beste kontzeptua dela ez dok biografia, hori ere, ez dok amairurekin, eta... Hau ez dok biografia bat, ezta? Itz oso ona da, eta kendu egin zenuten, ez? Ez zitzaizoen gustatzen ez dok biografia? Hor, oso polita izan zen momentu hori. Nik uste, erabaki genuen beste gauza bat izan zen, erabaki behar genitula aldi berean, portada, izenburua eta kontrazala. Ze beti, pentsatzen duzu izenburu bat abstraktuan, edo portada bat abstraktuan, baina guk, Unaik eta biok, nahi genuen pelota berari bota esan. Izenburu ez daukagu oraindik, baina, eta zu badaukazu portada. Igual portadak emango digu pista bat guri, eta pentsatu behar zen, ez bakarrik azala, kontrazala, eta titulua dena elkarrekin, ez da? Igual horrela lortuko dugu zerbait, igual ez da izango munduko izenbururik onena, baina bai munduko izenbururik onena portada horrekin.
Eta horrela iritsi ginen pixkat honetara, ez? Bai, bueno, ikusten duzuten bezala, proposamenak aurrera joan ala, azten gara hurbiltzen azken portada izango den horretara, gehiago hurbiltzen gara, ja joaten da ez biografiaren kontzeptua joaten da, eta ja sartzen da ni ez naiz Mikel Laboa. Kasik hau izan zen portada. Kasik. Azkenengo momentuan, hor, marrazketen ari nintzala eta montajeakin bueltaka, eta nahi garbi geneukan, nahi genula izatea, tituloa Mikelek esaten zuen zerbait. Zer nire beste obsesio bat zen, hau agian nirea gehiago, portadarengatik jendeak ulertu hartzen hori komiki bat zela. Ez zela liburu bat, edo ez zela novela bat, edo zela komiki bat. Eta orduan, niretzako modurik zuzenena zen portadan beran bokadillo bat sartzea, bonbullo bat sartzea. Eta horregatikan, tituloa dago txuriz eta dauka buztantxo hori Mikelek esaten duela adierazteko. Azkenengo momentuan, ia hau izan zenean portada, nire neskalaguna ondoan neukan, eta zantzuen, zeratik ez duzu jartzen begia tapatzen. Bai, probatuko dut. Bai, hau bidali, eta bai, beha honena, eta beha honena, gauza guztiek bere aurrekaria dituzte, ondo funtzionatzen bale modute, nonbaitetik datoztela da. Ni duela gutxi konturatu nintzen, gure portadaren oso antzekoa daukala Charles Barnesen Agujero Negro komikiak. Baita ere da, holako pertsona bat, izenburua begiak tapatzen diona. Nire ustez gure genialidadea da, begiak tapatzen dion hori bokadillo izatea. Agian asko ez zaite konturatu, horko buztantxo horrekin, baina netzako hori da ematen diona jokua egiten duena, eta gero atzean ere AES erantzun dezake Mikelek, eta gauzaiek, ez da. Baina badauka jokoa baita ere, Magriten Zezine Pasune Pip kuadro famatua, azken finean, hau ez da pipa bat, hau da pipa baten margolana. Nien ez Mikel Laboa, nien ez Mikel Laboari buruzko komiki bat. Edo nien ez Mikel Laboaren representazio bat. Baina gero baita ere, konturatu ginen, nien ez Mikel Laboa, basekoan Xabier Montoiak diska bat, nien ez Xabier Montoia. Eta bueno, bai, ez da zerratuko. Edo begiak tapatzerena, 11 aldiz irabili da, bai Kortaturen portada horretan, bai Sex Pistolsek badauka zera Inglaterrako erregina begiak horrela tapatuta, askotan erabiltzen den anonimatoaren asunto hori da, ezta? Bueno, marrazkia kontutan izanik, leno aipatu dezu Tintin, eta gainean, Wester hori irakurrita eta Tintin ezagutzen duguna, esatak genuen, ostras, hau da, oso Tintin. Baina bai, igual esan daiteke, kolorekin ere bai daukazu joku hori, baina marrazketarekin, edo marrazkien estiloarekin ere bai jokatzen da, edo aldatzen doa, segun ze leku edo segun ze epokaz ari garen. Hori dena ikusita, eta gainean beste komikiren bat ikusi dut zurea Instagramen eta bar, ikusi dut gaitasuna aukazula beste modu batzuetan ere bai margotzeko, nola erabakitzen da? Zer margotu eta nola, noiz, zergaitik? Hasieran neukan ideia zen ambiziosoagoa zen, hemen badukat adibideon bat. Hau, hemen hiru bineta hauek dira komikiko hiru pasarte, bat oso hasierakoa, bestea erdialdekoa, eta bestea da bukararako pentsatuta neukan estetika. Nahi nuen, komiki hasi oso komiki estetika klasiko batekin, eta hori nahi nuen lortu egiten marrazkia komikitan normalean egiten da arkatzalen da bisi, gero tintaztatu egiten da, entintatu egiten da, ezta? Eta gero kolorean baten zaio. Nahi nuen horrelasi komikia, oso klasiko. Gero, komikiaren gruesoa esan dezagun, nahi nuen egin papera tarkatza. Entintatu gabe. Iruditzen zitzaidan zela pixko bat, Mikel Laboaren musika egiteko moduari keinu bat egitea. Bakarrik arkatzakin? Alegia, berak nola egiten zuen musika? Gitarra eta mikroa, gero egia da, instrumentazio gehiagoko bukaera aldera bazituen piezak instrumentazio gehiagorekin, baina bere ibilbidearen pasartea hundienean esan dezagun oso soila zen, bere zera, ezta? Eta nahi nuen, berak nola kantatu nik ala marraztu. Papera tarkatza, kito. Kolore pixko minimo bat ordenagailuz sartzen duen, baina
trazoa bera arkatza izatea. Eta hor, erdian ikusten duzuten marrazki hori da, paperat arkatza. Eta nahi nuen, komiki aurrera jarraitu ala, bere esperimentaziorako joera horri keinu egiteko, irudia bera, pixko bat abstrakzioera eramatea, eta koloreak ez oso modu errealista batean sartzea, irudia fragmentatzea, baina denboraz pixka bat zezenak harrapatu gintuen, eta bukaeran nuen egin izan burutan eukan hori. Baina, pasarte batzutan bai sartu izan nituela estetika berezia goiek, eta esan guke gehien bat bere haurtzaroa irudikatzeko izan nula aukera estetika horiek erabiltzeko. Baina, ikustu duzun bezala, denak badauka atzean erabaki badago, autu badago. Horrela izan beharko luke bintzat, nire ustez. Hiri bakoitzak ere kolore bat zeukan, ez? Bai. Haurtzaroa diozula, hor beste estetikaren beste erabaki bat dira koloreak. Koloreekin jolasten duzu, hasieran westerrean agertzen da soineko bat, emakume bat soineko batekin, kolore horiekin, eta kolore horiek ja noizean behin errepikatzen dira komikian zehar, nola dator erabaki hori eta zergatik? Begira, garbi neukan ezin nuela egin komiki osoa kolore guztiekin. Egon balin bana ez ja, bi urte pasabalen ditut komikian marrazten, horrela egin izan manu beharko nituen 3 edo 4 urte. Eta etzen posible. Alde batetik ikusten duzute estena toki bakiteri. Baina gainean indarra galduko luke. Osea, horri guztiak, bani badukate kolorez berdina, baina... Orduan, ez zuen kolperik izango kolore guztiak erabiltzen dituzun momentu horiek. Batzutan itzultzen da, eta ematen dio indar gehiago, baina ez horri bat guztiak urdinez izatea ez du esan nahi indar gutxiago duenik, baizik eta da leku zehatz batean kokatua, eta bueno. Asko posten ez galdera hori egin didaz. Ez baina egia da, gauza da ni pixka bat obsesionatzen dagoen azken boladan marrazkilari bezala. Normalean, komiken munduan sartzen garenean, gaztetan, eta azten garenean gure lehenengo komikak egiten, esaten dugu, nahi dut izan berritzailea. Ez dut egin nahi jendeak beti egin izan duen komiki mota hori, eta nik berrasmatuko dut komikiaren lenguaia nik bakarrik. Eta orduan, azten gara, binetak bata bestearen gainean jartzen, ordenak puskatzen, saiatzen gara horlako gauza berritzaileak egiten, eta denbora aurrera pasala, ni behintzat konturatu naiz, komiki osoa egiten balen baduzu, hain puskatzaile eta hain berritzaile, puskatzearen indar hori diluitzen dela monotonian. Eta nahi balen baduzu zerbaitek berrikuntzaren edo puskatzearen kolpe hori izatea, egin behar duzula gauza bat apalagoa, soilagoa, nahi duzunean indar hori jartzeko, berrikuntzaren indar hori jartzeko, eta horrek izateko garrantzia edo horrek hartzeko indarra. Kolorearekin hori egiten saiatu, naiz? Eman diot, kapitulo bakoitzari edo, hobeto esan da, pasarte bakoitzari kolore bat edo bi, hor ikusten duzu adibidez, lehenengoa, Donostia urdina da. Bigarrena eskuinean, hori, Iruña berdea, ezta? Zuzeneko kontzertutako irudi guztiak txuribeltzean egin ditut. Westerna, pixka bat, Orista, Granate, horiek, ezta? Ordan, estena bakoitzak badu bere kolorea, baina komiki osoan zehar, badaude momentu batzuk, kolpe batzuk, ateratzen ditu dela horrelako kolore bizi espresiboago batzuk, ezta? Nahi nion nola ala komikian estetikoki zumetari keinu bat egin. Gainera, kontatu zen edan agatekan, elkarte honetan, baduzue... Zumetan kuadro. Zumetan kuadroa, hori reproduzio bat da, ezta? Bueno, ez da reproduzio bat. Kuadroa salbatzearen, kuadroa mendikan kendu zen, eta egin genuen eskaneo bat izan daitekeena, baina alo bestia, dala kamera handi bat hartu, eta 30 piko argazki aterata, tak. Da eskanerrak egiten duena horri batekin, baina argazki kamera batekin, eta goitikan aterata, eta pixkanaka kuadroa mugituta, argazki pila atera, eta hori gero Photoshopekin eta egun batzurekin zerrenderizatzeko hori dena, material guzti hori kriston gigapila ziren, eta hor daukagu. Ematen du kuadroa dela, baina berez tela batean imprimatutako argazki bat da. Edo nork ezin du esan hori daukanekan, Ez? Ez dago eski. Horregatik da reproduzioa. Bestea salbatzea. Ez, baina alegia, dakizuen ez,
Zumetak egin zituen Mikelen disken portada gehienak, eta orduan nik nahi gabe Mikel Lauan pentsatuta Zumetaren irudiak etortzen zaizkit burura. Eta nahi nion komikian keinu bat egin Zumetari, eta erabaki nuen, komikian Mikel Lauaren inspirazioa edo extraordinarioa irudikatzeko momentuan Zumetaren koloretara joango nintzela. Sarri erabiltzen zituen Zumetak kolore primarioak, nahiko biziak, eta asko jotzen zuen abstrakziora, hori egiten saiatu naiz. Adibidez, lehenengo aldia ikusten dunean Mikelek Marisol, bere irudimena, bere inspirazioa pizten du, eta bere Marisolen soineko hori bere munduan bihurtzen da. Edo ikusten dituenean, hor alboan dituzuen Donostiako portuko arrantzaleak, kontatzen du Marisolek bere memorietan, nonbait, arrantzaleei begira hartu zuela Mikelek bere janzkera hori, ezta? Ikusten dituen arrantzaleak, inspirazioa pizten zaio, eta arrantzalei atzetik atatzen zaizkie kolore horiek, eta hor erabiltzen ditut kolore guztiak, esan dezago. Eta hor azpimarratzen ditut momentu horiek kolore guzti horiekin. Edo, haurtzaroan ere kolore horiek erabiltzen ditut, nire ustez behintzat haurtzarotik datozkigu gure inspirazio gusto eta izateko era eta gauza guzti horiek, ze azken finan haurtzaroa oroitu baina gehiago, berreraikitzen dugu, ez dakigu ondo oroitzen dugun, edo ikusi genuen argazki horretatik, edo gure familian kontatzen den beste eretatik, berreraikitzen dugun gure haurtzarorako oroitzapen horiek, ez? Ordan badira pixka bat irudimenaren munduarekin zer ikusi daukana gehiago oroitzapenarekin baino, ez? Haurtzaro guztiare kolore horiekin egin duen, eta noski bere haurtzaroarekin zerikusia daukan pasarte hori dela Gernikako bombardaketa, hainbeste eragintzuena bere sormenean, baitaren nahi genion egin keinu bat pasarte horri, eta erabaki genuen egin genezakela hartu Picassoren Gernika, eta Zumetaren Gernikarekin nahastu, eta horrelako naste borraste bat egin, bidena bar keinua egiteko hainbeste sortzaileri. Gerorako neukan hori, baina justo esan duana, komikiaren erdialdean dago poster desplegable bat izan beharko lukeena, baina 6 horritan banatua dagoena, eta esan izun, aizue, pentsatu dezue hau saltzea, eta esan zeniaten Durankon, oparitzen zenutela, eta nizuten, mikabuela etxe, berriro ate behar dituzue. Gauza, 6 horrialde horiek historia bat daukate eta gainean aurrez badaude bineta batzuk kontatzen dutenak poster horretara nola iristen zean eta posterraren ondoren badaude bineta gehiago jarraitzen duena kontatzen historia, baina poster hori bakarrik izatearena ni uste oso ideia hona hilitzatekela berriro ateratzearena. Eta hemendik elkarreko. Eginen dugun ez bait. Baina, ontaz ari zara, ez da? Bai, oso nahi. Hau, hemen ikusten duzuten zerrenda hau komikian 4 partetan banatuta dago, eta parte bakoitza horrialde bada. Eta horregatik ikusten dugu, hemen Mikel Laua aurra dela horre alemanen hegazkinetatik erortzen, eta berago ikusten dugu ja gaztetan, eta hor ja heldua dela, eta ja azkenengo horrialdea izango zen hau, ez da? Honekin egin genuen, Durangoroko esatuzun bezala egin genuen, desplegable bat. Eta gero, inkluso jarriko nuke, bukaeran ere, bai, Osea, urrengo horrialdea beltzarekin jarraituko zenuke? Bai. Baina hor, egongo zen, urrengo horrialdearekin marra zuzen bat hori, jarraikortasun hori mozten. Ni jarriko nuke, ematen diolako indarra hor dagoen guztiari, eta gero komikia jarraitzen du, hortatik zer agertzen den, eta horri utziko diot komikia irakurtzen duenari. Baina, nahi oso potentea iruditzen zait. Eta esan zenungo, Durangon oparitzen genuen. Ez daukagu bat gordeta... Ez diot nigatik bakarrik esaten, Osea, balin badago, bai, mesedez, favorez, arren. Baina, ni uste oso komiki interesgarria dela. A ber, oso poster interesgarria dela. Ze gertatzen da, komikiak baditu bere mugak. Eta komikiak adibidez, ez dauka soinurik. Eta zuek agian komikia irakurtzerakoan etortzen zitzaizkizuen burura Mikel Lauaren kantak, ez da, nahi gabe. Eta hori da, denok ezagutzen duela Mikel Laua, eta hori pixka bat, bazen abantaila bat guretzako komikia egiterakoan.
Baina muga horiek dira niretzako hain zuzen ere marrazkilari bezala interesgarriak, asmatu behar dituzulako moduak pixka bat saiesteko edo iradokitzeko bertan ez dagoen hori. Dela soinua, dela denbora. Ze zineman zu isertzen zara eta irudiak etortzen zaizkizu. Baina komikian zu jumartzara begia irudi mugitzen. Orduan, modu bat, komikitan normalean soinua onomatopeien bidez irudikatzen da, baina nola egin alako oihu hain bortitza, erabaki nuen dena beltza egitea eta ikustea belztasun hori oihu batek sortzen duela. Eta gero ikusten du beltz hori, hori da, askok sortu duten belztasun badela, ezta? Potentea da. Eskerrik asko. Ni komiki gintza gustatzen zait, orduan horrelako detaileak eta asko baloratzen ditut. Baina, bueno, gero itzuliko geha marrazki gintzara, ze arkaitz pixka eta aspertuta izango dut. Ez, baina, gero ere bai dago gauza bat, sorpresak jasotzen dituala, edo ditugula komiki irakurri bitartean, zeren, egia da, marrazkiagatik, edo marrazki bikainaregatik, badira pertsonaia ezberdinako, euskal kulturako pertsonaia ezberdinak, komikian zehar identifikatzen dituzunak, baina izena, edo beraien inguruko izenak, edo aizu zumeetan inguruan, eta bar, beranduago agertzen dienak. Eta hor ja zertifikatzen zu. Banekin. Hori hasieratik idatzita zegoen horrela, edo juntzeatek entzen informazio pila komikitik, nola erabakitzen da ez aurkeztu pertsonaia bat agertu aurretik, baizik eta ondoren zaren. Hori askorekin gertatzen da. Arrantzalearen irudia ikusten duzu, ni esaten duen, ez daki zergatik Jose Mario deitzen diote, izen bat deitzen diote, eta ni esaten du, ez nekin nortzen hau, bueno, eta nola ezun gehiago esaten jarraitzen duzu. Gero erropasa datzen den, esate duzu, gauen, orain bakit zer zegoen ikusten, ez pertsona baizik eta bere janzkera. Eta horrelako detaileak, gidoietik datoz, noiz erabakitzen dira, nola, zer ezabatu. Denetik dago, ez batzuk bai ezabatuak izan ziren, eta beste batzuk, beti saiatzen ginen zeharkako moduan, informazioa ematen denean saiatu behar da zeharkako moduan, ematen, ez. Eta batzuetan irakurleari ere ematen zaionean, irakurleak poz ezberdinak hartu ditzake komiki batean edo novela batean, eta bat da sorpresa bat, eta beste bada rekonozimendu bat, ez? Hau da, ez duzu harritzen etengabe nekagarria delako, baizik eta sentiarazten duzu irakurlea partaide interpretazioan, claro, baina ni banekien hori, ez? Da, beti da interesgarria irakurlea, zuk lortu duzu irakurlea izan dadin, zu baino azkarragoa. Bai, hau da, eta irakurlea izan dadin, zu baino azkarragoa, zuk izan behar duzu zure burua baino azkarragoa. Eta hori da, gero, Broadwayko musikaletan esaten zuten, zegoen duenean bombilla guztiak ondo jarrita, zuzendaria joaten zela, eta imaginatu, 3.000 bombilla, ez? Eta joaten zela zuzendaria, eta bombilla bat desatornilatu egiten zuen, fundituta balego bezala. Eta iluminaziodoreak esaten zion, baina zergatik kendu duzu bombilla hori. Osea, publikoari emateko akats hori topatu izanaren plazerra. Ez, horren esaten duzu, zuak izuze plazerra ematen duen Hollywoodeko musikal batean horako aurrekontuarekin eta ikusleak esaten duenean, bai, baina begira, fijatu zara bombilla hori? Itzalita dago. Eta harrapatu dut, ez? Orduan, harrapatzen dituzun gauzak, hor badago dialogo bat irakurlearekin, eta beste urrezko arau bat, ez? Ari direnean bi personaje elkarrekin hizketan, ez ezatela sekula hitz egin, biek ja badakiten zerbaiti buruz. Osea, zinean edo komiki batean bi personaje ari badira hizketan, eta baizuk eta bainik baldin badakigu hizketa gaiaren resoluzioa edo zergatia, soberan dago, ez? Baude olako gidoieko trukoak edo testak edo zaramatzatenak gero eta testu gutxiago, hobe, ez? Gero testu masa behar denean, behar da, eta ematen diozu. Ni gustatzen zaizkit asko pelikula eta komiki parlatuak eta antzerkiak, ez? Ez dien isiltzen.
Eta izatez, faltan botatzen dut euskal zineman eta euskal antzerkian da gehiago hitz egiten duten pasarte horiek edo pelikula mota horiek, ez? Personaje inkontinenteak. Pues argentinoak egiten duten pelikula horiek batzutan edo, ez? Guk ez dauzkagu horrelakoak. Baina ez dut uste Mikel Laboa zenik personaia horrelako historia bat kontatzeko. Ba, zakit, gustatu zait, ez dakiana da, hasierako gidoi horretatik, ez dakit erantzuna izan ez duzu, baina zenbat borratu behar izan duzuen. Edo... Ez naiz kapaz erantzuteko, baina ez dut uste hainbeste kendu dugunik. Osea, hasierako behin erabaki genuenean bizkarrezurra zein zen, nahiko garbi geratu zen, ez zuela testu asko izango. Gero badago jendeak, eta ni horietako bat izan naiz, eta naiz, ez? Komikira hurbiltze garenak eta testua jarraitzen dugu. Eta ja 15 minutuan irakurri dugu eleberri grafikoa. Eta hori da desproposito bat, ez? Komikia ez da horrela irakurtzen. Orduan, esabezu, bai, baina importantena ez baita hori. Importantena arreta bat ematea, irudiari, badaude hainbat detaile, 6. irakurketan harrapatuko dituzunak, baina ez daude testuan baizik eta irudian iskutatuta, ez? Da orduan kapa horiek dira komikiaren zentzua eta komikiak irakurri behar dira beste era batera. Eta behar badagu ez gaude aski alfabetatuak eta literaturatik gatozena gutxiago, ez? Baina baitere iruditzen zait hain testu kontenitua, osea, azken finean, ez konfunditu komiki batetako elkarrizketa komikiaren gidoiarekin. Edo komiki baten testua komikiaren gidoiarekin. Komiki mundu batek gidoia izan dezake. Behar du. Dezake. Agian marrazkilariak berak hasi daiteke zerotikan idatzi gabe historia asmatzen. Baina gidoilari batek egin dezake komiki mutu baten gidoia idatzi dezake. Zer gertatzen den, nola gertatzen den, zer ikusten den, gauza guztiek irudikatu behar direlako. Baina, esango nuke, oso seinale ona dela Unai eta Arkaitzen partetikan, testua bera ez izatea komikian protagonista nagusia. Ulertzea, irudiekin komikien benetako narrazioa sekuentzian dagoela eta ez testuan. Eta ez irudietan hain beste da, sekuentzian. Irudiek haien artean nola funtzionatzen duten. Hor dago komikien berezko narrazio erraminta. Hori ulertzen dute eta horrek esan du gidoilari onak direla. Zen gertatu daiteke, agian gidoilari eskasa batek esatea, baina nahizu, hemen somatu behar da nik egin dudala hau, eta orduan gehiago idatzi behar da, eta sartuko du narratzaile bat, esplizitatzen duena irudian ikusten dugun hori are gehiago. Ofa hotxa. Batzutan beharrezkoa da, eta oso emankorra izan daiteke. Baina kasu honetan, nire ustez hobeto funtzionatzen zuen gabe, eta hori hasieratik Arkaitz. Ez dakit hortaz hitz egin genuen, baina zuk horrela zizin. Hortaz nik uste ez zala eztabaidarik egon, ez? Gogatzen nintzen, Buster Keatonen lehenbiziko pelikuletan eta berak esaten zuen gidoiak idazten zituztela goizean goiz arotzak eta elektrikoak. Azkenean, Buster Keatonen filmean importantea zen, etxe bat egiten bazuten egurrezkoa eta etxea erortzen bazen, leio badakizu estena hori ez, leio txiki badaukana eta bera dago etxea gainera etortzen zaio eta bera justu dago jarrita leioan. Eta hori geratzen da hola, zutik, ez? Eta gag bat oso potentea. Gag hori ez zaion okurritu Buster Keatoni, okurritu zaion arotzari. Eta bera zen erantzukizuna ere, ez? Gidoilariak ere, daukagu gidoilariari buruzko ikuspuntu bat, baina era askotako gidoilariak. Ni suposatzen ari naiz, marrazki gintzan edo gidoietik marrazkira pasatzerakoan askatasuna handi izan dezula, baina ez dakit gidoian bazegoen bineten interpretazio bat, zer ikusi beharko litzatekeen edo berak Jose Bizkik atea duen ideia guztia nola irudikatu pasarteren bat. Unai eta bio nahiko pelma gara, hau da, hemen ez dagoen testu guztia azalpenetan zegoen. Eta hemen, eta hau, eta tal, eta gero, jakina, hori partitura hori berak hartzen zuen, eta adelibitum, ez? Eta eskerrak, ez? Berak hartzen zituen erabaki batzuk gidoiari eragiten ziotenak, ez? Hori garbi geneukan,
bere esku zegoela. Eta gero, orain okurritu zean gauza bat, binetetan agertzen diren, edo bokadilloak edo, hori irudiaren esku dago. Osa, ez dator gidoitik, hemen agertu beharko litzateke hau esaten. Ez, hori zuk erabakitzen duzu, zer esaten duten binetek. Dudarik gabe, komiki gidoi batean zerbait balin bada garrantzitsua da, esatea pertsonaia bakoitzak zer esaten duen zen momentutan. Hori bai, hori bada idazlearen lana bai edo bai. Vale. Gehiago, nire ustez, baude gozatzuk zaila dela aurrikusten. Gidoi bat idazten ari zaren bitartean. Zaila dela aurrikusten ikusi arte. Eta horretik niretzako lanaren pasarterik politenetarikoa da, gidoia irakurriala zirriborroa egiten hasten naizena. Zirriborroa esan nahi dut, horrialdeari forma ematen dio dana. Nik uste zu hasi zinela gidoia idazten burutan beste formato batekin. Xabiroien formato izan daitekena, ze burutan dut, lehendabiziko kapitulo horretan, proposatzen zenituela horrialde bakoitzan bineta gehiago. Eta nik ja burutan nuenez novela grafiko edo eleberri grafikoaren formatoa egiten nuen bere horrialde bakoitza pare bat horrialdetan banatu. Eta hor, ja, banaketa horretan eta moldaketa horretan, hasten zara erabaki batzuk hartzen, komikiaren izaera markatuko dutenak. Nik gehienez egiten aldudan aldaketa da, berak, bineta bakarrean, demagun, bi pertsonaia daudela, batek zerbait esaten eta besteak erantzuten, agian nik proposatu ezaket hori bi binetetan banatzea. Nahiago dalako izatea plano kontra plano. Ez izatea biak plano berean hitz egiten. Edo alderantzizkoa izan daiteke. Berak plano kontra plano proposatzen duena nik bakarrean bildu. Baina, ulertuko zen bezala, azten bali manaiz esaten, hau hemen jartzen zuen hau esan dezala besteak. Hor, ja, narrazioan gehiagiari zara eskua sartzen. Baina, irudiekin asko kontatu daiteke, eta horrialdearen formarekin asko kontatu daiteke, eta hori da nire obsesiotariko bat. Hor, leheno esan duguna, estiloa ere bai, segun zelekutan ematen du garaiko egunkarietan agertzen diren tirak formatu hori zaukatela, beste batzutan komplexuagoa, formatu ere aldatzen dijoala komikian aurrean zoazen einean, así que hortan ez. Ja, irudi hori daukazula irekia, galdetu nizun, baina arkatzaz edo tabletaz margotzen duzu? Arkatza. Gauza, hemen daude pertsonaia ezagun batzuk. Baina komikian zehar agertzen dira euskal kulturako pertsonaia batzuk, zein ikusi eta badakizu, identifikatzen dituzu nortze diren. Txirrita bat, edozein zumeta, edozein, berdin du, euskal kultur, hor daude. Eta bakizu nortzu diren, eta ez dizute izenik esan behar. Eta ni galdet, dira, katxare bai. A ber, ia iruditzen zitan, kalko bat dirudite, eta ni esaten nun, tabletarekin balin bada, argazki bat balin badauka eta gainetik amarraztu. Alegia, galdetu zidan, ea trampa inuen eta kalkatu nituen. Eta esaten, a ber, marrazkilaria naizela. Mesez, badakit hau egiten. Baina... Berezik inouzez komiki gintzan, ez da biablea komiki oso bat kalkatzen egitea. Aparte, oso, ez dakit nola esan, justo behar duzun ikuspunturako argazki bat topatzeko denbora pila beharko zenuen. Baina aparte galtzen du freskura eta galtzen du ritmoa galtzen du. Somatzen da zerbait kalkatu duzula. Neri gustatzen zaizkidan komikien 99% ez dute kalkatzen. Dago esku bat eta estilo bat. Eta orduan hauek ez dira hartze, zumeta, lete eta hauek denak ez dira haien retratoak, dira haien interpretazioak, dira nire interpretazioa haien aurpegiarena. Eta interpretazio hori konsonantzian dago, nik egiten dudan Mikelen interpretazioarekin edo paisaien interpretazioarekin, dena estilo unifikatua da. Eta estilo unifikatu horrek egiten du irakurterreza izatea. Ze balin bada komikia olako estiloen collage bat, irakurleak hori nahi gabe, nahiz eta ez izan oso aditua, somatzen du eta mozten du irakurketa, eta saltoak gertatzen dira, eta estiloan jarraikortasun horrek ematen dio, nire uste egiten du komiki bat hobeagoa izatea, ematen dio komikiari irakurterreztasun bat. Gainean, beraiek agertzen dianean, normalean marrazkia ematen du lau trazorekin margotutako zerbait dela, osea ez diala oso detailetsuak, baina ezakit
aukeratzen dituzun detaile batzuk, bizarra, sudurra, begirada, gestoa, eta identifikatzen dituzu oso errex. Ondo zoaz, ze hemen ikusten duzute adibidez Benito Lertxundi, komikian pasarte batean agertzen da Benito Lertxundi, kokatzen dugun garaian, berez izan beharko zuen eskuinan daukan itxura. Baina nik esan nuen, irakurleak nahi balin badugu identifikatzea ondo, bera Benito Lertxundi dela, jarri beharko diot melenitatxoa eta perila eta horrela, ze bestela kostatuko zaio gehiago zautzea. Ikusten? Leheno ez esan, galderari balin badukezue, Mesedez. Ni hemen nago bota, seguraski zuek galderak egiten baditu zuen, ni akats gutxiago sartuko ditut, beraz, mesedez, altxatu eskua eta... bueno, marrazterakoan, hau podcast batentzako grabatzen gabiltz, zu zer, entzuten duzu zerbait, musika, podcastak? Bai, nire lanak baitu faseak, eta hasierako fasea bada pentsatzekoa, gidoia irakurri, interpretatu, hor behar dut, gehien jota musika. Eta albalin bada ez euskaraz letra ondo ulertzen den zera entretenitzen aldauen zerbait. Baina gero, komikilarian lanak badauzka ordu parrasta bat, dela askoz mekanikoagoa, dela egindako lana garbira pasa, errepasatu, kolorea eman, eta hori denan behar dut entretenimentua. Eta entzute ditut podcastak, YouTube konsumitzen dut gehiegi, bai. Gero, ahaztu egin zait, Leno, badauzkazu poesia visual batzuk, ez dakit betetzearren dauden horri kantitate batetara iritsi barzinetelako edo, baina bai dira, hori da, oso ez dute ez dira historiaren parte, baina bai kontatzen dutela. Eski ez da ere ez da sentimendu bat. Bueno, zergaiti daude hor. Batez ere daude komikiari erritmoa emateko. Bi telefono. Edo are gehiago, komikiaren erritmoa puskatzeko. Edo geldotzeko. Kapitulo bakoitza pixkat banatzeko eta irakurleari arnasgune bat emateko, esateko, bale, nire nuen muzu hau momentu hona da irakurtzeari usteko. Edo momentu hona da komunera juteko. Zineman egongo berira anuntzia bezala. Eta jake nahi gustatzen zait komikitan sartzea geldiune horiek. Pelikula baten fundidoak dirudite. Izan daiteke. Leku aldaketa bat dagoenean, denbora aldaketa bat dagoenean. Bai. Baina zer egin dezakegu? Txuria utzi? Bueno, txuria utzi beharrean, aprobetxatu genuen eta egin genuen jokua, gutxi gora berak kontatzen ari garen bere bizitzako garai hartako edo bueno, zerikusia izan dezaken, pasarte horrekin zerikusia izan dezaken, bere kanta bati keinua egiteko. Tardoan, ebaketa hautako bakoitzak badu bere kanta batekin zerikusia. Lehenengoa, hau da, Lili bat. Hau, Pasaiako herritik. Hau erresa da, ze hor bertan idatzita dago, txoria txori. Komunikazio. Eta, bueno, horrela, xoxo beltza, hau, bai, ez dakit nola izan duen kanta. Lur gainean, txorian karinek utzitako arrasto soilera. Bueno, horrela, eta de paso egiten dugu hori esaten zenuena irakurlea sentitu arazi azkarra. Harrapatzen duenean irakurleak, hau badaki ze kanta den. Enaiz joan behar bukaera ino, eta ez du behiratu behar glosarioa ikusteko ze kanta den. Horrek ematen jozu poxa txikila irakurleari ere bai. Baitare, hori ere bai, baina hori ez digu dain beste esan. Neko jendean neko ondo tratatu gaitu. Limitatuta zenuten horri aldetik edo bakarri denbora aldetik o nola da? Denbora aldetik. Bueno, denbora aldetik ez da ere beste. Izan zen, bueno, bai, izan zen 4 urte tardatu genuen, ze ja iritsi zen momentu bat, esan genuela, bueno, ja ari da formartzen komikia, proiektu hau errealista izateko edo pixka bat zentzuduna izateko jasi behar gara pentsatzen bukaera bat jartzea, eta beraz, normalena izango zen, datorren urteko Durangora iristea. Eta horrek esan nahi du, irailerako inprenten egotea, horrek esan nahi du argitaletxari ez dakin noiz bidaltzea, eta horren arabera ja, hastentzara horizonte bat jartzen duzu bukatzeko, eta nik ez da, izuek, gidoia bukatuko zenute egun ontarako, nik marrasten alko nuke horri alde hauek ontarako, eta horrela.
Eta Mikel Laboa katedrak ikusten zituen, egiten zuten lana egin bitartean, edo bukaera arte hau gure lana da, eta ez dezu ezer erabaikiko, edo... Zer, bidaltzen gaizkien, bai. Justifikatzeko beste atzera bat eskatzeko, hau da, ez dugu esandako epean, beste 6 hilabete beharko ditugu, eta baina ikusten zuten lanen kalitatea, eta Ondo daz. Segi ordaintzen. Gazteleraz ere bai atera duzue, hor atzean duzuena, fondo horia daukana gaztelerazkoa da. Hau, euskerazkoak fondo urdina dauka, eta gaztelerazkoak fondo horia. Bada ezpada ere, ez nahazteko. Aparte, espainolezkoan jartzen du, yo no soy Mikel Laboa. Hore, eta katalenez ere bai ateratzeko dan zaudetela, ez dakin noizko... Irailean aterako dan. Vale, sondo. Eta egingo duzue Katalunian aurkezpenik? Katalana dominatzen duzue? Josebak bai, bertan ikasi zuela. Ez. Ni egon nintzen urtebete, han egon nintzen, enuenan ikasi. Ulertzen dut, baina ezin dut esan hitz egiten dudanik. Ulertu ulertzen dut. Vale, eta gero ere bai, jakin dudanez, da komiki bat irakurri daitekena, irakurri daitekena. A ber, ni pixka saltzearren, oso ondo dago, esan dizuet. Orduta erdian irakurri nuen, baina anotazio pila bat hartuta. Ordu batean irakurri daiteke lasai, eta marrazkiak ikusi, eta abar, usteet merezi dula, neri oparitu egin zidaten, eta behin irakurri nuenean, eskertu diet pila bat asko gustatu zitzaidalako komikia. Berez, zorionak zuei, eta beraiei badakiten hortzu dian, eta eskertu diet beraiei ere bai, oparitzeko ona da. Eta zaki zerbait gehi, bai, entzungarria ere badala. Kontatu, nondik atera zen, ez dakit limitazio hortatik edo, esan zenuten, soinu banda bat falta da, zer egin zenuten? Bueno, Josebak esan du, ez daukala musikarik komikiak, baina nik uste badaukala. Hau da, komiki honek lortzen du koloreen bitartez eta paisajeen bitartez entzutea gauzak, ez? Pixkate badauka hori, baina Josebari oso perfekzionista denez, hori ere gutxi iruditzen zitzaion, eta orduan erabaki zuen. Erabaki nuen egin zitekela gaur egungo teknologia marabillosoekin, kantu zerrenda bat egitea, interneten entzungai jartzeko, eta QR kode baten bidez area salto egitea. Orduan, komika irakurtzen dugun bitartean, kantu zerrenda hori entzutea, eta kantak daude, komikian keinu egiten diegu kanta batzui, orden berean, egin daite jarri diezaiokezu musika banda komikiari. Egia da baita ere komikiaren bukaeran jarri genula zerrenda hori bera, etxean diskak, jende asko ditu Mikel Laboaren diskak, nahi balen badu norberak bildu bere zerrenda, baina lan errazte aldera, 3. ediziotik aurra uste dut komikian bertan QR kode hori badagola, baina Durangon banatzen genuen oso polita zera, horri markagailua. Ere bai? Bai, hori... Bosterra horri... Badakizu bi alde zituen horri markagailuak alde batetikan QR kodea, baina beste alde batetikan hori galdu zenuen, horri markagailuak justo enkajatzen zuen portadan bere begiradarekin. Durangora joan behar. Zeka hor. Beste arrazoi batzuen gatik, aur txiki bat. Amaitzeko, hau usteet, euskal komiki gintza, ez dakit nola dagoen, baina bai, sarritan ez ditugula horrelako komikiak ikusten. Eta gainera, Jose Bizkirekin hitz egiten, esan zenian aurrez kanoren komiki batzuk eta berez pilaketa bat zirela, historia ezberdinak edo ez zirela liburu formatuan editatu, sortu, baizik eta gero elkartu zirela eta hortikan atera zela liburu bat. Zergaitik? Zergaitik ez dira horrelako komiki gehiago ateratzen, albumak edo... Nik uste gero eta gehiago ateratzen direla, ez? Horre izan ziren hainbat urteko geldialdi bat egon zen, baina azkeneko, ez dakit, 5, 8, 10 urtetan ateratzen ari direla, ez? Kontua da, hau da formato bat, eta beste formatoa da albuma, ez? Eta egia da, irakurlaren aldetik ere, hola percepzio bat oraindik, albuma publiko infantilarentzako zerbait dela.
ez? Ja, egiten baduzu Albuma, zer. tintinen Bai, formatua. handiagoa. Bale. Osea, eta horrek badauka horrendikan ere, eta hori pixkanaka aldatzen ari da, eta hortan asko lagundu du Xabiroi aldizkariak, ez? Eta Xabiroi aldizkariak eskatzen duena da, aldizkarian, oso ongi planifikatutako aldizkari bada, hor, Dani Fano da ideologo nagusia, ja badarmatza 15 urte, martxan, eta hor egiten duena da, historia kapituloka argitaratu lehenbizi aldizkarian, eta gero osatzen denean album formatoan atera. Zein da kontua? Normalean horrela lan egiten denean, niri behintzat asko kostatzen zait kapitulo autokonklusiboak egitea. Horrek badago, zer ari zara egiten? Bukatzen diren historioen pilaketa bat, edo ari bat jarraitzen ari zara. Eta, klaro, asko eskatzea da irakurleari aldizkari batetik bestera, batez ere pasatzen direnean batzutan, 3 hilabete edo gehiago, ari hori segitu dezan, ez? Lanerako sistema horrek arazo hori dauka. Eta dala, batzuetan zentzu gehiago dauka kapitulo bat episodikoki emateak, autokonklusiboa bada, niri hori asko kostatzen zait. Eta beste batzuetan albumean hartzen du zentzua, denak segidan irakurtzen dituzunean, ez? Baina berez, komikiaren tradizioan hori izan da lanerako modua urte askotan. Lehenbizi argitaratzen ziren, eta Frantzian eta ez, badeuden aldizkariak, nun kapituloak, hainbat autoreren kapitulo solteak argitaratzen zituzten aldizkariek, eta gero, urte bete edo 2 urte beranduago, argitaratzen ziren album batean. Eta gu ez gaude ohituta, jakina, tradizio horta, hemen ez delako apenas landu. Baina Danik ekarri zuen ona, ez? Eta, luzerako izan da. Espero ezagun. Bilatzen enbilen, ze pasaziaten irudi bat, pixkat hilatuta egon daitekena, zenbat kobratzen zuen, uste marrazki gile igual. Marrazki gile batek, komiki gile batek, album bakoitzeko eta enpresa bakoitzeko. Ezakit, ezan Twitter bat, eta orain apalak pasazian, eta... Hori interesatzen zaigu. Bai. Oso gutxi zalako, Baina, enpresa zen bestetaz ari gara. Espainola. Espainia. Bai, klaro. Ordan datu horiek gutxi gara bak izkit. Ba, esan. Esan edet... Hemen dauket. A ber, hemen komiki edo enpresa ezagunenak Espainia mailan, dia Norma Editorial eta Panini Books, Panini Comics eta horrelakoak. Hori dira hundienak. Hundienak, hori da. Eta Planeta Comic eta eta hor jartzen du nola 13 eta 40 euro bitartean ordaintzen diren orrialdeko, eta 35 orri bat koloreztatzeagatik. Hori adibidez Planeta Comics, baina beste batzuk dira 8 euro, eta adibidez daudela artbook oso batengatik ordaindutako 3.000 euro. Hau, suposatzen du, sarritan urte batetako lana 3.000 eurotan ordaindua. Oso gutxi iruditzen zaidan prezioz ari gara hitz egiten, eta ez direla Frantzian adibidez ordaintzen direnak, Edo estatu batuetan. Edo Japonian. Estatu batuetan egia da geroz eta zaila, eta inkluso ezagutzen, hemen ondoan dago Álvaro komikigilea. Álvaro Martínez, bueno. Batman orain arte marraztu duena. Estatu batuentzako, Osea, bai, publikoki eta ezaguna egindana, hemen etxaren bueltan lan egiten. Eske Batman marrazten mozu estatu batuetako marraztu behar duzu, ze bestela etorriko zaizkizu dezekoak eta indizute kriston demanda bat jarriko izute. Eta orduan, berari ordaintzen diote, nahiko ondo, baina kriston lankargarekin, baina bai, Espainiar enpresa batentzako lan egiten balin badezu, ikusi ditugun prezio eta zari garela, eta inkluso gero bai dago ez dakit erlazionatuta dagoen, baina Black Sat diretzako kriston, komiki honen, lilura garriena dena, bi espainol diela, baina Frantzian publikatzen dutenak eta zergaitik Black Sat ezagutzen ez balin badezue. Hemen ari gara hitz egiten industria arazoetaz. Alegia, zergatikan Xabiroien formula, zergatikan kapituloka kaleratu historia bat gero albuma bihurtzeko, horrela erresago delako finantzatzea. Azken finean, erresagoa da,
kotxe bat plazoka pagatzea, atokateja pagatzea baino, komikekin gauza bera hartatzen da. Kapituloka argitaletxatek, revista batek erraxagoa du ordainketa duin bat ematea marrazkilari eta gidoilariei, eta ez dena batera. Bilatu behar dira formulak denok irabazten ateratzeko. Ez dena posible da, azken urte luzeetan komiki gintzak Espainian, eta tamalez gu oraingoz Espainian barnean sartu behar, ze, bueno, Lapurdi Zuberoa eta Benafarroan beste tradizio bat izango dute dudik gabe zeakin, komiki gintza frantsesarekin. Komikiak biziraun badu Espainian izan da marrazkilarien pasioaren gatikan. Alegia, marrazkilariak ikaragarrizko gogoa zeukalako komiki hori egiteko. Eta prest zegoen bere denbora librean, edo nizaragit ikaragarrizko sakrifizioa eginda komiki hori egiteko. Eta behin komiki hori eginda, joaten zen argitaletxera eta esaten zuen, kaleratuko jazute hau, eta argitaletxerak esaten zuen normalean, ados, emango dizugu, egingo dugun tiradaren aurrerapen bat. Eta noski, Espainia mailan, komiki baten tirada normala dira 1500 ale. Eta Euskal Herrian 1000 ale dira, tirada normaltxo bat. Orduan, zaletasuna ere ikusten da, bete irakur zaletasuna Espainian zein den, eta Euskal Herrian zein den, hori beste diskusioa da. Azken finan da, egingo dugunez, 1500 aleko tirada bat, zuri pagatuko dizkizugu gehien jota 2000 euro. Orduan, egon naiz urte bete lanean, 2000 euroren truk. Ez da biablea. Orduan, topatu behar dira beste formulak. Izan daiteke atalka kaleratzea, izan daiteke gure kasuan bezala katedra unibertsitatearen finantzazio, beste finantzazio posible bat, beste ahalmen batzu dituna. Orain atera ditu Eusko Jaurlaritzak komikien sorkuntzarako diru laguntza batzuk ere gidoi asko kajoitikan atera ditunak eta marraztea posible izan denak. Zer, egile sariak edo... Ez, hori egile sariak Gipuzkoak ematen ditu. Eleberri grafikoentzako diru laguntzak atea zituen, eleberri grafiko eta album ilustratuentzako diru laguntzak atea zituen Eusko Jaurlaritzak, eta hori izan zen nolako desblokeo bat bezala, atera diren azken urtetako komiki pilo bat izan dira diru laguntza horiei esker. Baina, karo, zein da gaur egun gehien gustatzen zaigun formatoa? Hau. Bai. Formato hau da superprodukzio txiki bat. Bai. Gauza xube ematen du, papera eta tinta besteik ez delako, baina lan ordu asko daude horien atzean. Dudik gabe beti izango da, edo zein pelikula merkena izango da komiki garestiena, baina askozaz produkzio garestiago bat. Baina, ze inbertsio egiten dugun soziedade bezala komiki gintzan, hau da komiki gintzan baian Euskal Herrian superprodukzio bat. Eta ze txukun geratu zaitzuen, jo. Galderarik, mesedez, favorez, ez? Laizter amaitzeko, az, amaitzeko eta komiki gintzaz ari garen ez, gomendatu komiki bat, mesedez. Nik euskerazkoak aipatu ditugunez, Natasha, komentatuko nuke, Koldo Almandoz eta Aritz Truebarena, adibidez, edo Zero Kalkare baita ere, itzultzen ari direna farmazia beltzekoak. Lehenengo euskaraz daukate. Bai, eta... Zero Kalkare, por cierto. Hain zuzen, ere? Hain zuzen. De hecho, badakit, normalean gomendatzen diren komikiak, igual norbait podcast hau entzuten du, eta esate du, ze ondo gomendioa, baina ez du erosiko komikia. Ni esango diet, seguru, baukezuela denbora bat, Netflixetik pasatzeko eta ikusteko. Zero Kalkare Netflixen daukezue, 2 denboraldi igo berri dituzte, ez dakiz zergaitik, ez daude karpeta berdinean, ez da Zero Kalkare eta orduan sartu eta 2 denboraldi, baizik eta lehenengoa da cortar por la línea de puntos, eta bigarrena, el mundo no me hará mala persona, holako zerbait. Osona, batez ere, 40 piko urteko generazioan gaudenak eta Carlo Giuliani ezagutzen ditugunak eta sartzen ditu detaile pila bat. Osea, batzuetan geldo jumar dezu ikusten Zero Kalkare, zatik hitz egiten du oso azkar eta ateratzen ditu detaile pila bat. Baina gogoratzen ditugu gauza horiek, norzan Carlo Giuliani eta bar, ez dira gaur egungo jendeak ez duena ezagutuko eta esatezu,
tiro bat buruan, ba hori. Bueno, zero kalkare, eta bueno, gomendiorik. Nik jende askori oparitu izan diodan lehenengo komiki bat, alegia, komikak irakurtzen ez dituen norbaiti oparitu izan diodan komiki bat izan da Pilula Urdinak, Frederik Petersena, suizarra. Ez dut ezagutzen. Da, bere biografia, bere bizitzaren pasarte bat kontatzen du nola ezagutu zuen neska bat, eta nola zituen harreman bat, eta neska hori seropositiba zen, eta niretzako oso interesgarri izan zen, ze ikusten duzu, kontatzen dizu intimidadea, nola gaixotasuna ez transmititzeko ze kontu hartu behar diren, baina zenbat mito ditugun transmisioaren inguruan, eta, bueno, da komiki novela grafiko bat, txuri-beltzean, oso lenguaia zinematografikoa dauka, nire izugarri gustatzen zait Frederik Peters marrazkilaria, eta kontalari bezala bai, eta komikia da hasi eta bukatzekoa, engantzatzen zaitu. Eta beti, hola, komikietan zaletua zen jendeari askotan utzi izan didan komiki da. Pilula Urdinak. Bai, eta apuntatu dauket. Euskaraz gainera. Euskaraz ere bai dago. Euskaraz dago, Astiberrik gitaratu zuen. Bueno, ez dugu askoz gehiago esateko. Gomendatzen dizuet, benetan, niri asko gustatu zaidana. Itxusi dago esatea euskaraz irakurri duan komiki honena dela esatea, baina egia da, engantzatzen zaituen beste komiki bat dela, ordu batean irakurtzen dena, flipatzen dezuna, nola da posible tipo hau ikusi eta badakidana nortaz ari den, kolore jokuak eta abar, bauka analisi bat. Eta ez dizuana esan da, bigarren egunean, egun bat hau irakurri eta aurrengo egunean, berriro goitik bera irakurri nuela, berriro flipatu nahi nuelako. Beraz, zorionak, eskerrik asko. Eta, txalo bero bat. Plazer bat izan da, bigarren komikia da hilabete gutxitan, 5 urtetan ez dugu komikirik ekarri, eta 3 hilabetetan ekarri ditugu 2 aldiz komikiak. Beraz, bakizue, jarraitu saretan Marruma Kulturala, gure podcastak ikusi, bideo, YouTube, Spotify, iVoox, nahi zuen formatutan. Eskerrik asko, eta laizter arte. Agur. Marruma Kulturalak.